Arratzaldeon denori, eguenean zein bizu, bertso saiora agertu, zioen gaurko planak eta horri ekingo diogu bertso saioari. Hemen ditugu gurekin, Onintza Enbeita, Nerea Ibarzabal, Uxue Alberdi, Miren Amuriza, Ixak Arruti eta Gari Otamendi. Eta saio guztietan ohikoa den bezala, hasierako agurrekin hasiko gara gaur ere. Bertzoak entzun eta jolagunek aziru trago, bertzo batzuk entzun eta jolagunek azlau trago, eguenetan etxeko plano berik aldago, eguenetan etxeko plano barik aldago. Arratzalde ondan hori denak hainpozik jarriak, arratzalde ondan hori danak hainpozik jarriak, orain musikan eguenak dira bariku barriak, orain musikan eguenak dira bariku barriak. Hau estampa dotorea filtro sepia baten truke, hau estampa dotorea filtro sepia baten truke, gaur egun izan daiteke edo gaur 40 urte, gaur egun izan daiteke edo gaur 40 urte. Martillen etorri ginen antzerkile ikusten baina, Martillen etorri ginen antzerkile ikusten baina, ia gozatzen dozuen guk zuek ikusten aina, ia gozatzen dozuen guk zuek ikusten aina. Askoz be plano bea guk montau dugu hemen koño, askoz be plano bea montau dugu hemen koño, plaizeko karabanari agurre egitea baino, plaizeko karabanari agurre egitea baino. Okertuta harri losa, okertuta tabikea, okertuta harri losa, okertuta tabikea, gaur ez da erreza saio regular bat egitea, gaur ez da erreza saio regular bat egitea. Zer gehiago behar da lagunak eta herri bat, zer gehiago behar da lagunak eta herri bat, bertsoaren pisuari eutsiko dioten bigak, bertsoaren pisuari eutsiko dioten bigak. Enara abila bat dautela tupie jagoten, enara abila bat dautela tupie jagoten, ia burutik behera etxakun ezer etorten, ia burutik behera etxakun ezer etorten. Etorri Onintza eta Nerea mesedez. Lehenik eta behin, barkatuko idazue gaia
ateratzea. Badakit zuei aurten ez zaizuela tokatzen, zuei aurten deskantsua eta bakea tokatzen zaizkizuela, baina niri bai. Niri aurten tokatzen zait. Txapelketa ari naiz. Ez dakit irakurri duzuen Danele Sarriugartek Argian Maider Arregiri egindako elkarrizketa. Ez baduzu irakurri, esondo dago. Honakoa du titularra. Parafernalia eta politika ere bai, baina guk bertxotan egiten dugu. Lehia modu kolektiboan ulertzeaz diardu Arregik elkarrizketan besteak beste. Demagun, zuek biok bertso eskolak ideak izan zinetela nerabetan. Zuko nintza, eskolarteko txapelketak irabazi zenituen, eta gutxi gora bera lortu zenuen besteen begietara bertsolari izatea. Nereak utzi egin zuen bertso eskola, zuk lehenengo txapela irabazi zenuen urtean gutxi gora bera. Baina oraindik ere lagunak zarete. Are, bera da askotan txapelketako saioetara autoan eramaten zaituen laguna. Eskolarteko txapelketan, aurten, Aira Izpurua txapeldunak eta bertxokide zuen June Aiestaranek erdibana kantatu zuten txapeldunaren agurra. Eta gaur, astero bezala, kafe hartzeko bildu zaretenean, bideoa erakutsi dizu Nereak honintza. Belaunaldi batzuk beranduago jaio izan bagina, hasi du elkarrizketa Nereak. Orain arte elkarri aitortu gabekoak aitortzen hasi zarete. Danok daukagu ardura baina ez da inoren kulpa. 15 urte moko geunkazan munduagaz lotzatuta. Ezan euskuen gure artean anegoala disputa. Ze urrunegi helduko ginen alkarri eskut heldut. Esan ziguten bizitzan bitan ez dela pasatzen trenik, ta ezin dala berriz berrartu behin egindako etenik, ta bideo hau pentsatu ikusi arte, hoixe pentsatzen nuenik, ez bainekien txapel batean bikabitu zitezkenik. Ezan euskuen norzan onena eta norzan politena. Ezan euskuen nordan benetan grazia egiten da bena.
zein izango zan bertzo guztien eskeman, baina ez alzan guzurra izan, esan euskuen gehiena. Erdi gezurrak izango ziren, danak gehienetan, bestean ganako kompetentzia sartuta geure senetan. Ispilu legez ikusi zaitut biderik luzenetan, baina pozten naiz iraun izanaz zeuretzat txofer lanetan. Dana gizonak zaio danetan, zenbat momentu triste gris, txistu garratza iruntzietan, ago barruan zenbat bitz, dana la mierda, pentsau izan dot, 4.000 eta 2 aldiz, igualen eban asko iraungo, zugatik izan espali. Eta pozten naiz iraun baduzu, holtza auskorrean zutik. Ondo dakizu fanik onena, neu nauzula aspalditik. Taskon saioak entzun ahala, sentitu dut publikotik. Joe oraintxe bertso onenak neuri okurritu zaizkit. Lezio batzuk daukadaz berez, magia baltzen arenak, eta ritual bat egin nahi neuke, konpon daitezan problemak, nire txapela erreta inbokau, munduko jainkoza denak, ia betiko batzen gaituen, behin banatu gintuena. Jaen hau itxutzen lehiaketaren eta txapelen distirak, baina batzutan sentitzen ditut espresatzeko desirak. Amaitu dira
Etorri Uxue eta Miren. Azken asteetan berri txar pila bat entzun dira han eta hemen. Sekula baino emakume gehiago hil dira indarkeria matxistaren, hau da, gizon matxisten eskuetan. Polizia inoiz baino bortitzago dabil. Ertzainen beldur ginen lehen. Udaltzainek ere sinistu dute jada edo zer egin dezaketela. Etxe bizitza ezin ordaindu zebiltzalako bi emakumek beren buruaz beste egin dute Bartzelonan. Biolentzia, biolentzia eta biolentzia. Zuek biok prentxan egiten duzuelan. Uda heldu da, eta irailetik aurrera zuen egunkaria nolakoa izango den pentsatzen ari zarete. Miren, zuk uste duzu horrelako notiziek denbora gutxiegi irauten dutela agendan, eta horrek ezin duela horrela izan. Baliabide gehiago jarri nahi dituzu jendea inguruan zer gertatzen den jakinda bizi dadin. Uxue, zuk uste duzu bizi ditugun garaiotan, hobe dela egunkariko denbora pasen atala 2 orritik 3 luzatzea, irakurleak zoriontsuagoak izan daitezen. Egunkaria zelan moldatu, pentsatuaz ari nintzen. Segi dezagun zorroztasunez, egunerokoa ibiltzen. Bere onera gauzak bakarrik, ez direlako ibiltzen. Ta egunkarian agertzen ez den dena ez delako existitzen. Dena ez delako existitzen. Nik ulertzen dut bere gordinan, beharko zela kontatu. Baina sarritan nahiago izan dut, laino beltz denak usatu. Ez alda hobe denbora pasen, horri aldeak luzatu, mundu txarronen gurutze grama ezin badugu askatu, ezin badugu askatu. Pantaila aurrean esertzen gara, nola 3 edo 4 taket. Kontsumitzeko minutu baten datorren dena zenbatek. Normala
okupatzea hainbatek, San Fermineko txupinazoak ta genozidio batek, ta genozidio batek. Ez da normala eta igartzen da, zure lepoko zainean. Lehenago nik neuk hitz egiten nuen, modu berdin-berdinean. Eta gerora ohartu nintzen, munduaren gordinean, denbora pasa egiten dela violentzien gainean, violentzien gainean. Netflixek gure partez hautatzen du ikusteko onena. Prisa, Mediaset eta abarrek dakartzate problema. Gure neurritik oso urrun dago ta munduaren ordena. Nola ez dugu eraldatuko geure eskutan dagoena, geure eskutan dagoena. Eta gaur ere hasi zatzaizkit, mai iskinan agiraka. Nola horrian jarri nahi nuen, jende kuadrilla bibaka. San Ferminetan gazteak edo, Donostian sei pirata. Eskerrak beti hortxe zauzkadan, ezker besotik tiraka, ezker besotik tiraka. Etorri Nerea. Honako hau irakurri nion Rosario Murillo nikaraguar poetari. Nire itzulpena da hortaz, barkatu. Ene zenbat pixatzen didan gauak betazaletan jasmin irekizko euri zama horrekin. Eta honako hau Camila Sosa Bilada idazle argentinarrari El viaje inutil liburuan. Eta zera diot nik. Lehenbizi idazketa, gero tristura. Eta garaipen bat da. Pobrea zela onartu ez zuen nire familiaren helburuen gainetik. Nik lehenengo idazten jakin nuen eta gero ikasi nuen triste egoten. Badirudi, lotzen dela literatura oroar tristurarekin, eta batez ere poesia ez, lotzen dela tristurarekin, nostalgiarekin, den hori etortzen zaigu poeta tristearen irudi hori. Eta kontrakoa eskatu nahiko nizuke, Nerea. Deskribatuko dizkiguzu, mesedez, poema baterako modukoak iruditzen zaizkizun hiru une zoriontsu.
Bizitza mila geruza dira, milaka poz eta pena, eta minaren kostra kentzean sortzen da itxaropena. Politak dira sofako siestak, ordu erdi zein laurdena. Polita pal bat ta liburuen alfabetozko ordena. Polita ama egun txar baten zuritxoiten dagoena. Propio egin dizuna zeure janari gustukoena. Eta negutik udara doan, armarioa berritu, lorei ura bota kimatu, bizitzak mila erritu. Astelen gauak jamartitzen zen, eta eguenak bariku, ta aspaldiko lagun batekin telefonotik aritu. Bisukidekin sofan eseri, nork bere dramak baditu, ta eriotza hor egon arren sentitzea infinitu. Tabernarian kafesne hori, denak lagun ta bezero, txoferrek elkar agurtzen dute, kaminoan egunero. Idazmaian argazkitxo bat, ta etxea ez da bulego, edo pixkana borratzen diren bi telefon
etorri honintza eta miren. Zuek biok argi ezpadago helduak zarete. Eta uste dut, heldutzen joaten garen neurrian, ahaztu egiten zaigula umetan eta nerabetan zer egitea gustatzen zitzaigun. Zerekin konektatzen genuen, zerk estimulatzen gintuen. Gaur, kafe baten bueltan elkartu zarete, eta atera duzuen ondorioetako bat da, heldua izatea apur bat aspergarria dela. Heldutzea delako, adibidez, meriendatzeko bokadillorik ez jatea. Eta ez dakit, umetan eta nerabetan ere uda sasoia beti udaleku sasoia izaten zen gurean behintzat. Eta hortik abiatuta momentuko motivazioarekin zuen lagun eta ingurukoentzat udaleku sorpresa bat antolatzea erabaki duzue. Apur bat nostalgiatik, baina apur bat mundutik ihes egiteko beharretik ere hartu duzue erabakia. Eta nahi dut, gure aurrean pentsa dezazuen, gaur egun zuen lagunekin joateko zein motatako udalekua antolatuko zenuketen. Motxilaren barruan zaku zarra hartu, eta mendian gora bideak pasatu. Basatza egongo dan leku bat hautatu, eta mortadelarik ezin da faltatu. Papel albala jarri sanguitxan, papel albala jarri sanguitx de kesoan, linternakin marrazkiak asmatu tetxoan, ta argiak amatatzen diren unetxoan. Txupoi bat eingo diogu elkarri besoan. Gabailunean sartu dendaren barrura, naita uzkerrak bota kanpoko mundura. Ez edozu miren barriz bizigura, tanpazik beharretzan garai merkeura. Baina joango gara zelaian galapan, ta disfrazatuko gara pijamaren faltan. Esrek naizela esango dut aize otu jatan, tanpas bana sartu ta belarri banatan. Ta mutilen zerrenda lehenauko bezela, begiratzen geuntzien gorantza horrela. Oin barregingo dugu ez da inkrudela, zeia ulertzen dugu pringauak direla. Baina orain geugoaz
eskutik hartuta, eurek egiten zuten lez, geu masturbatuta, eta gure kuleroak ondo pringatuta, bi alduko deutziegu sobrean sartuta. Hori egingo dugu benetan, baina barriro etxera etorrita bueltan. Zenik libre ibili nahi dot mendi horretan, kulero bardinekin 7 egunetan. Mendian pasa ondoren 3 edo 4 egun, bueltauko gara etxera ia zer daukegun. Tanik aitari esango deutzet legun, tranquil enaz drogatuta enago umedu. Torri Nerea eta Uxue mesedez. Zuek biok elkarren udako ligea izan zineten behin nerabetan. Udalekuetan ezagutu zenuten elkar eta tira. Ez dugu ukatuko oso intentsoa izan zela dena. Urte pila bat pasa dira ordutik eta kasualitatez parrandan elkartu zarete gaur. Orduko anekdotak kontatzen ari zarete eta gustora zaudete, nostalgiatik berbetan. Uxue, ez daukazu oso argi ligatzen ari zareten ala ez. Tokia zen Lizarrusti, ta kulero ertzak busti, udaura gogoratzen dut brillantina eta guzti, ta kulero ertzak busti. Hori da hori arrazoia, naizta pasatu sasoia, oindik ez zait junle zen besoan, egin zen idan txupoia, pasatu arren sasoia. Oian bat ingenezala, ta azalean kresala, pasa zen ta egin genuen, pasa ez balitz bezala, ta azalean kresala. Han egon zenak badaki, litera eta estalki, baina orain ez dakit zer den pasadena literalki, litera eta estalki. Ni zurian zunerian, ta poroak agerian, bizkarra arraskatuaz 3 ordu
erdian, 3 ordu ta erdian, poro denak agerian. Eta zu desesperatzen, ni ez bainintzen geratzen, 3 ordu ta erdian, puntu beltzak ateratzen, ni ez bainintzen geratzen. Puntu beltza antxe bego, gaur gara erdietero, ura bikaina izan zen, ze pasa zitzaigun gero, gaur gara erdietero. Erdietero ze bitxi, nork bere txoria bixi, udalekuak pasatu, ta negutegian bizi, nork bere txoria bixi. Berriz zure aurpegia, txori bat bixiegia, proban jarri nahi nuen gaur justu falta zan erdia, txori bat bixiegia. Ni naiz Martin Arrantzale, zu zerbait probatu zale, berriro izan gaitezke gu elkarren begirale, ni naiz Martin Arrantzale. Filosofia hori da, eguzkiaren gorira, behinta berriz itzultzea, gozatu gendun tokira, filosofia